Confebaskeen ustezko dokumentu argitzeko elkarrizketa sozialaren maila ez dela zilegi, esan dio EH Bilduk Aburto sailburuari. Joan zen asteko bileraz, Jaurlaritzak aurpegia garbitu diola patronalari. Fidagarria da patronal hori? Ez. Baina hala ere, Jaurlaritzak babesa ematen dio. Guk ez gaude Confebaski laguntzen. Bakoitzak badu beraren jarrera. Eta gobernuaren estrategia da gizarte elkarrizketa garatzea. Mahaia deitzen jarraituko duela gaineratu du sailburuak, eta ELA eta LAB bertan egotea nahiko lukeela. Gizarte laguntzen arloan berriz, salaketa gogorra entzun du Aburtok sozialisten ahotan. Es lo mismo que propone el alcalde de Vitoria, aunque el señor Maroto desde luego mucho más a lo bestia que usted. En el fondo, usted y él van de la mano. Iruzurrari buruzko datu osatu gabeak plazaratuz. Marotok bultzatzen duen etorkinen aurkako kanpainari auspoa ematen diola esan dio pastor sozialistak sailburuari. Ha dicho algo muy grave, muy grave. Le pido que se lo piense. Lur eta zur gelditu dela aitortuz, datuek ez nahasteko eta gizarte laguntzen alde elkarrekin lan egiteko eskatu dio Aburtok alderdi sozialistari.